San Estebanak ate jokatugu eta aurten ere izango dugu nor omendua. Kartelean agertzen den Kastroko iturri hontaz aparte izango dira gehiago. Abuztuaren bateko kultur ekitaldian soinuenea herri musikaren txokoa omenduko dugu. 30 urtean bildutako ondareagatik, erreferentzialtasunezko kulturgune izateagatik eta herri musika tresnak irakasteko egiten duen lanagatik. Abuztuaren 2ko sokadantzara duela hamarkada batzuk euskararen alde jarrera ausartak erakutsi zituzten herritar eta eragileak aterako ditugu. Beraiek erakutsi digutelako bakoitzak bere arlotik badaukala zeregina euskararen alde eta iruditzen zaigu merezi dutela halako errekonozimentu bat. Ondoren suziria botatzeko momentua iritsiko da. Herritarren proposamenetan oinarrituta eta jai batzordeak hala erabakita, Urmendi Udal Ikastola Partzuergoak botako du 2026ko San Estebanei hasiera emango dien suziria.